Garbikusia zelan egiten zen duen? Erropena, eta errekara joaten zinen, edo... Hemen hausuna guztietan, labadora hauen. Labaderua. Bai. Hausuna guztietan. Bai. Hemen alkate bate osanak, hausuna guztietan, egozen... Bai, bai, bai. Labadora junta etxe. Bai. Estien barrekara, ez duen agori barrekara, baina hemen gehienak euken hausuna. Albergi den, zen. Albergi. Bai. Ezan bat erropentzako eta edo beste bat gana hauek... Bai, bi ez da? Bi. Bai, bai. Eta zeuen etxean bertan okizan duen ordon? Bai, bai. Eta errope berean bertan garbitzen zen duen? Bi, alborja bi. Bai. Batetik bizteak zen ure. Bai. Arri bat garbitzeko... Bai, erropea igurdi egiteko ez da? Bai, bai. Eta ze jaboi erabilten zen? Ze jaboi klase? Tximbo, onena tximbo. Tximbo izaten zen onena. Bai, bai. Eta etxean egindako jaboirik edo ezagutu duzue? Ni geuk ez, baina asko egiten zan, tximbe. Egiten zan, ez da? Ez que txarrez egiten zinin zeguaz, Bai. da basarri askotan egiten zan hori bai. Bai, bai.